Kaixo guztioi! Bideo honetan -2 sakarratu -5 isa gehi 3 berdin 0 ekuazioa ebatziko dugu. Isak daukan berretzailerik altuena 2 da, orduan hau bigarren mailako ekuazio bat da. Bigarren mailako ekuazio osatu bat, izan ere bigarren mailako monomioa, lehenengo mailako monomioa eta gai askea, hau da monomio independentea dugu. Beraz, bigarren mailako ekuazio hau ebazteko formula orokorra erabiliko dugu. Badakigu a sakarratu gehi b isa gehi c berdin 0, non a, b eta c zenbaki errealak diren ekuazioaren soluzioak bilatzeko, honako formula erabili behar dugula. Isa berdin minus b plus minus erro karratu, b karratu minus lau ac zati bia. Orduan, guk formula hau erabiliko dugu gure ekuazioaren soluzioa edo soluzioak bilatzeko. Orduan, ikusi gure ekuazioan i sakarraturen koefizientea -2 dela. Beraz, a berdin -2. Beri dagokionez, isaren koefizientea -5 da. Orduan, b berdin -5. Eta azkenik gai askea 3 da. Orduan, c berdin 3. Bigarren mailako ekuazioak ebazteko formulara bagoaz, lortzen dugu. Isa berdin, zatiketa marra. Goian, -b, gogoratu b -5 dela, plus minus erro karratu, b karratu, hau da, -5 karratu, minus lau, bider a, -b dena, bider c, 3 dena. Zati bi a, -b dena. Berdin, zatiketa marra, goian, -5, hau da, bost, plus minus erro karratu, -5 karratu, minus karratu plus da, orduan ez dugu ezer idazten, eta bost karratu, hau da, bost bider bost, 25. Orain, minus lau, bider -bi, sortzi, bider 3, 24. Zati, bi bider -bi, minus lau. Berdin, zatiketa marra, goian daukagu. Bost, plus minus erro karratu, 25 gehi 24, hau da, 49, eta behan, minus lau. Eta hau da, berdin, zatiketa marra, goian, bost plus minus erro 49, hau da, 7, eta behan, minus lau. Eta hemendik bi soluzio ateratzen ditugu. Bata batuketarekin eta bestea kenketarekin. Batuketarekin bost gehi 7 zati minus lau. Eta hau da, zatiketa marra, goian bost gehi 7 12 eta behan minus lau. Eta 12 zati minus lau, plus zati minus da, eta 12 zati lau 3. Eta beste soluzioa kenketarekin daukagu bost ken 7 zati minus lau. Berdin, zatiketa marra, goian bost ken 7 minus bi eta behan minus lau. Berdin, minus zati minus plus, ez dugu ezer idazten, eta bi laurden simplifika daiteke. Goian eta behan zati bi eginez. Orduan, zatiketa marra, goian bi zati bi bat, eta behan lau zati bi bi. Hau ezin da gehiago simplifikatu. Orduan, baditugu ekuazioaren soluzioak. Beraz, amaitzeko dakigu ekuazioaren soluzioak isa berdin -3 eta isa berdin erdia direla. Espero dut bideoa gustatu izana. Horrela bada, emaiozu like botaiari eta suskriba zaitez. Hurrengora arte.